Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jaun zuekin, seideok aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak misterio santuak behar bezala ospatu nahi izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jaiko guztiz altsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Aintzat zeruetan jagoikoari, eta bakean gorean areko gogo izakei. Baina unik ere zaitugulako, gorazu, bere ikatuazu, gorespe zuri, hauspe zagur eskarak zuri. Jaiko jauna zeru errege, jangoiko aitan guztiakuna. Jauna zera bakar Jesu Kristo, jaiko jauna, jaikoaren itos aitaren sene. Zuzen dizu munduko pekatua, erruki jauna. Zuzen dizu munduko pekatua, entzun gure dira. Aitaren eskuinatean jarri zaudezu, erruki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goikoa Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jaiko aitaren argitan. Amen. Egin ezagun otoitz. Jaiko jauna, zure semea gizon eginik agertu zitzaigun. Egizu, gizatasunean gure antzeko egin zenak, barrutik beraren antzeko egin gaitzala. Zure egin eta Espiritu Santuarekin, jaiko tarrek bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Isaias profetaren eskutik, honela mintzo da jauna. Ona, nik usten diola nire zergitzailea, atzekitzailea nire aukeratua. Honetan ipini dut nire espiritua. Berak ekarriko die zuzen bidea atzerri. Ez da beharraka hariko. Ez du oiuka hitz egingo. Ez du kaletan entzunerazi bere mintzoa. Gainaberak hitzatua ez du hautsiko. Doi piztua dagoen bitxa ez du hitzariko. Zuzenbidea ekarriko du. Ez du etxiko. Ez da hautsiko. Zuzenbidea dorrean ezarri arte. Uhartere itxaron duten haren legea jarri arte. Nik, jauna, zuzentasunez dei egiten dizut. Eskutik hartu zentu. Herri batek enkargo izateko. Atzerrien argi izateko aukeratu zaitu. Itxuen begiak zabalitzazu. Giltzapetuak espetxetik atera eta kartzeleko ilunpetan daudenak askar itzazu. Jaunak esanak? Badakizu ezer gertatu zen Galileatik hasi eta judea osoan. Juanek erakutsitako bataila ororen.
Nazareteko Jesusen agendia. Jangoikoak Espiritu Santuaren bildadez gantzutua, eta horren iker eta behartuak hartutako guztiak sendatzen igaro zen. Jangoikoak harekin atzegoen. Jaunak esana? Eskerrak zuri. Aleluia, nire ondoren dator, ni baino arasuagoa dena. Ni ez baina ez dior makurtuta, haren horietakoen lokarriak eskatzeko ere. Ni gurez bataiatu zaituztet, haren ordea Espiritu Santuaz bataiatuko zaituztet. Egun haietan Galileako Nazaretetik etorri zen Jesus, eta Joanek Jordanen bataiatu zuen. Eta berehala, uretatik ateratzerakoan, zerua urratzen ikusi zuen, eta Espiritua uso irudia bere gainera jaisten, eta zeruko gintzo batek honela esaten zuen. Zera nire semea, nire maitea, zugan dut nire etxegia. Jaunak esanak eskerrak zuen. Gaurkoan, Jesusen bataioa ari gara ospatzen. Eta gaurkoan, ospakizun horrekin zera, bukaera ematen diogu egu berrialdiari. Garai liturgiko hori dugu azkeneko ospakizuna. Bihartik aurrera berriz ere urtean zeharreko ospakizun normalak izango ditugu. Hau da, bihartik aurrera bezak berriz ere berdez jantzitak, beste xanturi edo ez dagoen egunetan emango da, eta berriz ere garai normalera, garai arruntera itzuliko gara. Baina gaurkoan ospatzen ari gara egu berrialdiko azkeneko ospakizuna. Eta hain zuzen ere, Elizak aukeratu du Jesusen bataioa momentu berezi bat izan duzelako. Bataioa itun zaharrean, hau da, Jesusek bataioa guretzako sakramentu bezala eragin horretik bestelako erritu bat zen. Judutarrentzako erritu nagusia izaten zen zirkunzisioa, erdainketa esaten dio euskaraz. Zirkunzisio zen haien erritu nagusia, eta horren bidez hasten ziren judutar izaten edo bere erlijioaren esan gezake hasiera horixe izaten zen. Baina bataioa, Joanek egiten zuena, bazegoelako bataio bat, batez ere penitentzi erritu bat bezalakoa. Esan gezake gaurko gure, gaur gainera jarri gure behinkatua, eta gure behinkatuaren antzekoa, gure zango den bezala. Baina, Joanek egiten zuen eta jende asko joaten zen haren gana bataio gura hartzea. Haren lagunua, jaunaren laguntza esatzeko, jaunaren indarra esatzeko, eta horiek denak esan bezake adierazten zituela itun zaharreko bataioak. Eta Jesusek ere egin nahi izan zuen. Eta momentu hortan, edo behintzat ala posibilatzen da, hasten da bere bizi publikoa. Jesusek eman zituen 30 urte bizi izkutuan. Kasi ezer bereztirik egin gabe. Bizi izkutua izan duzan bere bizitzaren eurreko 80 posibilatzen da, 30 urte zizituzela, 30 urte bizi izkutuan, eta 3 bizi publikoan. Hala ere, evangelioa irakurtzen dugunean, hortzekera, eurreko 80 bizi publikoaz mintzatzen zailua. Oso gutxi dugu bere bizi izkutuaz. Bakarra, bere jaiotzaren inguruan dauden erregatoak, eta gero behintere 12 urterekin inguruan galdu zenekoa. Hori da, kasu bakarra agertzen zailuna, Jesusua, hautsoa, eta gaztetxoa zenetik. Ja, 30 urtetik aurrera bai, ez da bere egin zituen gauza guzti, baina hor bai bat ditugula datu asko zazen. Eta
Hain zuzen ere, Elizak aukeratu nahi izan du eguberriari bukaera emateko gaurko ospakizun hau horregatik. Bere bizi izkutuan gelditzen gara eta ja bere bizi publikoan hasteko bezala. Hain zuzen ere gogoan izateko ere, ze gauza importantea den egunerokotasuna. Ez da preciso kristau bat izateko gauza harrigarriak egitea. Historiako liburutan agertuko direnak, edota danak txalotzeko modukoak, edo gominak eta jasotzeko modukoak, ez da preciso holakorik kristau bat izateko. Egunerokotasunak garrantzi handiagoa baitauka. Eguneroko lanak, eguneroko nekeak, baitasunez, eramantasunez, elkarri lagunduz, elkarri eta egiten ari ditugu, horrek askozaz ere gehiago balio du, egunerokotasunak azken finean gehiago eta gehiago gustatzen baita askotan egunerokotasun hori. Horregatik, gaur egun honetan hori hartzen dugu gogoan. Jesusen bizi izkutu hori eta horrek izan duzuen garrantzia. Bestaldetik eta honekin jabukatuko dut, Jesusen batalioak ere nola baike nahiz eta ezberdinak izan, nahiz eta ez gurearen antzeko izan, baina bai gurea irudikatzen duena. Jesusek nahi izan duzuen halako iniziazio berriro erresago bat jarri kristau izateko dela batalioa. Eta berak ere hartu zuen beste modu batera, baina berak batalioa hartu ere beste kategoria bat ere eman zion batalioari. Eta gero berak modukortan ezagutu zuen kristau izango ezinbestekoa bezala. Horregatik, Jesusen batalioak nola bat ere gurea ekartzen digu gogora. Eta eskatzen digu beti batalio hori bihotzetik estimatu bezala berak guri egindako doai handi bat bezala. Eguberri handiai bukaera ematen diogu honetan baita ere eskerrak egiten dugu. Eta beti gogoan hartzen baitugu gure gara etorri dela jauna eta ez dela bakarra etorri eta baizik eta gurekin egotera, gurekin gelditzera etorri dela jauna. Sinisten dut jangoiko baita guzti du, zeru lurre egilea. Sinisten dut, alesere bakar Jesu Kristo gure jauna, Espiritu Santuaren egitez sortu eta Andre Maria Birginegatik jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean ekaldua gurutzea giltzatua, ia eta obinatua izan zena. Infernuetara jaitsi eta hirugarren egunean, hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta jangoiko eta guztiunaren eskuinaldean jarririk dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santu elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu gaurko egun honetan. Sinisteko zaintasunak dituzten guztien alde. Jesusekin topo egiteko aukera izaten, eskadezaiogun jaunari. Eta gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko beza santuak bereziki Clemente Gurutxarri, Carmen Martínez eta Clemente Gurutxarri jaunak bere baitan hartu
eta handik gure egin dezaten, eska dezaiogun jaunari. Entzuna eta hona bihotzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Gabeko izarak itxuena, biztutzeak inbatera, antxoeder baten horri zaigu, batarratxean etxera. Ordu ezkero etxeko danak gozuta zoratzen gera. Aurradalako zerutiko nuz datorren jainko berbera. Onak jauna gure doai hauek, zure seme maitea agertu diguzu egun honetan, eta iguzu zure zerbitzarien eskaintza hau munduko pekatua garbitu zuenaren opari egin dadila Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jaun zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen nahi eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu jangoikoan guztidu betireko horri. Seinale miragarriz ezagutarazi duzu gaur, Jordan ibaiko bataio garrian. Zerutik jaitsitako hitza jakinarazi du zure hitza gizakien artean dagoela. Eta Espiritu Santuak oso itxuran agertuz adierazi digu Jesus zure zerbitzaria dela Mesias, behartsuei berri ona ekartzen abilaria. Horregatik, zeruko talde guztiekin, lurrean behin eta beti goresten zaitugu, zuri jainko guztiz handi hori etengabe kantatuz. Kanta dezagun nahi geruekin, zeruko balaren epena, santua, santu, santua zera, jangoiko gure jaun honena. Zeruta lurra goresten dute, goresten zure barnena. Osana zuri zeru horietan, osana gora alpena, bere ingatua orain da beti, gure gana datorrena. Osana zuri zeru horietan, osana gora alpena, bere ingatua orain da beti, gure gana datorrena. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada hogitako hauek zure espiritu eixuriz Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak santu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogi hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok dutatik, hau ere gorputza da zuentzat emango dena. Afalua berdin kalizakurik, berriz eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez.
hartzazue eta edan guztio kontatik. Hau nire ogolaren kalizara da, itun berri eta betikoaren ogola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire horretari. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gehituzulako, eta apalik eskatzen zugu Kristoren egortu gogonak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu meitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta elizkizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna bizteko itxaropenean dira gure sentiak eta hildako guztiak. Bereziki, Clemente Gurutxabi, Carmen Martínez eta Clemente Gurutxabi. Arritzazu zure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu horren guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren Ama Maria Loatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santu egin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean godez ditzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita Jangoiko albuztu horri Espiritu Santuarekin batean, oso eta intza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerana, salbizantzan egin zure izena, etorretik zure erreinua, egin zerena zeruaz dazela gurean ere, emaiten gaur egurutako hogia, barkatu gure zorrak, gure zorrunei barkatzen egin ezkero, eta ez eguten tanten eman, haien atera gaitzen zuen. Atera gaitzen zu jauna, gaitzen guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari eskarpekatutik garbi bizi gaitezen eta estuari eta sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna zure samada apostoluei pakea guzten dizuet nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoaten bezala, emaio zure elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Emaio zure pakea ekarri. Jangoikoaren bintotxa, zuk zen zu munduko pekatua, errotik batzak. Kentzen duena zoriontsua jaunaren mailamentua.
Egin ezagun otoituz. Doain saltu hauez, aseri jauna, zure errukiei behi egiten diogu. Egin gaitzazu zure semearen hitzaren entzule zintzo, izenez eta izatez zure seme alaba, izan gaitezen Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. bereika zaintzatela jainko guziadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren bakean. Eskerra, horrekari. Ato